Argi eta garbi dago ezetz, ilegalizazioa dela eta posible dela. PPGI PSOE gehiengo osoa ateratzea edo absolutua ateratzea parlamentuan. Jakin badakitelako ezinezkoa dela behaintzat gehiengo absolutua ateratzea, alderdi politiko guztiak egoten badira botu merkatuan, ez da? Merkatu horretan. Eta hori da jokoan dagoena, datorren igandean jokoan dauna da erabaki zentrua, herri honen erabaki zentrua eta Euskal Gobernuaren erabaki zentrua hemen Gasteizen egitea guk proposatzen dugun moduan edo Madrilen PPkoek eta PSkoek proposatzen dute moduan. Desde luego el mando de distancia, que es otra de las críticas baratas estas que me suelen hacer en campaña, va a estar en Euskadi y en Ajuria-Enea y en Lakua. Donde no va a estar es en la Sabin Etxea ni en la sede del Partido Socialista. Va a estar donde están las instituciones, que va a poner el autogobierno al servicio de los ciudadanos y ciudadanas. No se va a Ajuria-Enea o a Lakua para servirse del autogobierno. Alderdi bakoitzaren emaitza baino askoz gehiago dago jokoan. Nire ustetan dago jokoan aurrera egitea soberanismoaren bidetik edo autonomismoa bultatzea. Eta nire ustez dago jokoan, ba, Lizarra Galdasin hasi genuen bidea jarraitu ala ez. Ze, netzako oso garbi dago hauteskundeagoen ostean akordio bat izango dela, PNV eta Partido Socialista de Euskadi arteko akordioa. Estaremos primero en gobierno o en oposición, dependiendo de dónde seamos más influyentes, donde tengamos más capacidad de hacer girar la política vasca hacia la izquierda, si desde el gobierno o si desde la oposición, eso lo veremos. Primero vamos a escuchar a la gente que hable el día 1 de marzo, que vote, y luego ya sacaremos conclusiones a ver qué quiere la sociedad, qué quiere nuestro electorado, y donde seamos más útiles para defender los intereses de la izquierda, ahí estaremos. Ezkerreko alternativa, inoiz baino beharrezkoago dela, hain justu krisiago lanetan, ba, ezkerreko ikuspegitik ere krisiari erantzuna emateko, eta hori jarriko dugu mai gainean, ez dakit zenbateraino gai izango garen adostasunera heltzeko. Baina hori bai, argi utzita, gure esku baldin badago, Patxi López ez dela lehendakari izango. Osea, bidea izteko gure botuak izango ditugu. Herri honetan ilusioa piztu den guztietan, eta ez dira izan beste garai, ilusio momentu guztiak ezkerretan eskutik etorri dira. Eta ni komentzuta nago, berriz ere, herri honetan ilusioa pizten balin bada ezkera hartzaren eskutik izango da. Funtsean ezkera hartzaren eskutik. Eta niri horrek, konfiantzen zuaren ematen dit.